Garapen kontzeptua ez da absolutua. Kontzeptu erlatiboa da. Historiaren garai eta kultura jakin bati dagokiona. Garapen ekonomikoa kapitalismoaren filosofia ekonomikoaren barruan kokatu behar da. Lurralde sozialistetan garapen ekonomikoa beste gauza bat da. Azpi garapena errealitatea da ordea, ez filosofia soilia gaur egun munduko biztanleriaren bi erenak goze dira. Eta are larriago dena, hogeita amar urte barru, bi eren horiek bikoiztu egingo dira. Ikus ditzagun lurralde azpigaratuen ezaugarri orokor batzuk. Lurralde azpigaratuetako ekoizpena almena ikaragarria da. Lehen gai ekoizlea undienetakoak dira, baina horrek arazoa konpondu ordez larriagotu egiten du. Lurralde horietako klima tropikala eta azpitropikala da. Gaurko lurralde azpigaratu gehienak politikoki deskolonizatuak izan berri diren arren, ekonomikoki nazio indartsuen menpe daude. Azpigarapenari ezaugarri ekonomiko orokorrak bilatzea oso da zaila. Hain dira ezberdinak lurralde azpigaratu batzuk eta besteak, Esaterako, zer ezaugarri ekonomiko berdin dauzkate Argentinak eta Ugandak, Indiak eta Marokok, Turkiak eta Madagaskarrek, ala ere, aleginduko gara lurralde horien guztien ezaugarri berdinak bilatzen. Lurralde hauetako perkapita errenta oso da basua, jaiotze tasa berriz izugarri altua eta apenaz dago industriarik. lanean diarduen biztanleriak nekazaritzan eta mehagintzan diardu. Hirugarren sektorea zerbitzuena oso da urria. Lanean diardutenak oso gutxi dira lurraldeko biztanle guztiekin alderatuzkero. Beraz, langile bakoitzari lurralde garatuetako hoi baino askoz langabetu gehiago dagokio. Nekazarien artean, kapitalismoaren aurreko ekonomia modukoa antzeman daiteke. Oso da itxia eta ez dauka industriarik, langileak artizauak dira. Kapitalismoaren arrastoak bi eratara agertzen dira. Batetik, bertako espekulatzaile eta merkatariek osaturiko sektore kapitalista izango genuke. Eta bestetik, kanpoko jendeak nazioarteko enpresen bitartez eraikitakoa, Azken honek izaera industriala dauka eta esportatzeko ondasunareko ekoiztea du xede. Industria oso antolatuen eta teknologikoki oso aurreratuen ondoan, bizirautea ere kostatzen zaion tribua aurki dezakegu. Erreaktorea astoaren ondoan jartzea bezala. Gainera, lurralde azpigaratuak menpekotasun egoeran daude beti. Esaterako? Nekazaritza eta abelzantza eguraldiaren eta izurriteen mende daude. Meategiak kanpokoen eskarien arabera bizi dira eta askotan nazioarteko imperioek sektorea asorbitu egiten dute. Aipatu dugun menpekotasun egoera argiago ikusteko, elkartrukerako prezioei begiratu baino ez diegu egin behar. Zenbat zaku kafe behar dira auto bat erosteko? Zenbat tonako kobre behar da oialantegi bat erosteko? Prezioen arteko erlazioa lehen okerra bazen, gaur okerragoa da. Autoa erosteko gero eta zaku kafe gehiago behar da. Eta oialantegia erosteko gero eta kobra gehiago. Ikusi ahal izan duzuen bezala, menpekotasun faktoreak, azpigarapena iraunarazten dutenak, ez dira ekonomikoak soilik. Faktore politiko, sozial, historiko, kultural eta horrelakoek ere, zer esan handia daukate afera honetan. Beno, adiskideak, onelaxe bukatuko dugu gaurko saioa, badaukazue zertan nekatu burua. Aio eta hurrengo arte.